Hau da, nongoa zen galdetu nion, baina arratoiar ez zidan erantzun. Egia esan, galdera zaila egin nion, nik neuk erantzuten asmatuko ez nukeena. Zeren eta nik neuk ez neukan arrastorik ere. Ez nondik nentorren, ez noran indoan bizitza honetan. Kontua da, lasterrari eman ziola. Horiz izan zen erantzun bakarra. Eta arekin baterani, gogoz kontra noski. Inoiz ez ninduten errestan eraman hain bizkor eta hain trebe. Hasieran protesta egin nuen, baina alferrik. Nik banekien arratoiek bizitza izugarri intentzioa dutela. Lukasek, Plinioren arraingorria. Hala esan zidalako. Asko bidaiatzen dutela. Leku asko ezagutzen dituztela. Alegia, bizi modua nola edo hala ateratzen eta katuen gandik iesi ibiltzen oso ohituta daudelako. Katuak, berehala ulertu nuen. Arnasa estu eta isilura entzutea aski izan nuen ohartzeko arratoiak eta bio katu bat genuela orpo-sorpo atzetik jarraika. Katuak usaina hartu zion arratoiari, ziurrenik, baina gero izututa geratuko zen nonbait. Galtzerdi mamu bat bere kabuz korrika ikustean. Eta gauzak lotzen hasi bide zen. Dena den, han nengoen ni, arratoiaren eta katuaren artean. Beldurrak airean zer esan behar nuen ondo jakin gabe. Stop, ala, fas, garbi zegoen, batera zein bestera. Galtzen aterako nintzatekela. Gauza bat ikusten nuen argi. Arratoiat bere bizia salbatzeko asmoa zuela. Nereari zer gertatuko zitzaion azola handirik gabe.